Eta horrei, Patriken aldiz. Kantu tipi bat Patriken dako. Baigorri aldean lehiaketa da, jokatzen herriarena. Zahar segi kantolatua, orai esker zenduguna. Aurtengoa da oroigarria, zeren niretzat azkena. Hainitz urtez duk irabazi, ateratuz xapelduna. Irekin arzia zianenetzat, plazerarik ederena. Tipi-tipitik kirolaria, eskolan hasiz pilotan, zango baloinan edo rugbian, edo zoin kirol motetan. Bidarrain hasi hor zaizen barna, hala Baigorrin plazetan. Lagonek ilan edo bakarrik, untsa trebe gehienetan. Esku uskadu gero segitu, izan ez oberenetan. Trinketan ala plaza laxotan, pilotari finezkera. Erakutsi du pareko edi, irenaikeri azkarra. Bizpairu jauziz bildu pilotak, gorputza botaz lurrera. Paretek ilan kaskatzu hartuz, plenitu gabe sobera. Baliatu zauk bai ukaitea, olako kasko gogorra. Azken persu hau bururatzeko, denentzat nik, denentzat no mintzatuko. Mila eskerrakik pilotari, ekarri dukan handako. Ondoko urtetan duk segituko, zaher segi lagunduko. Ire semeak kontseilatuko, familia zaokupatuko. Elgarri hurbil segituko diau, ene laguna patxiko.